Liburua da, hiru ataletan banatuta dago. Lehenengoan hitzaurrean Tolstoiren krisia esplikatzen da. Azken batean, zer dartea bere liburua sortzen da, edo hobeto esan bere liburuaren tesiak ulertzeko, ulertu behar dugu zergatik heltzen den Tolstoi tesi horietara. Zergatik, solapan jartzen duen bezala, Tolstoi bezalako idazle batek, Ana Karenina edo Gerra eta Bakea bezalako liburuengatik ezaguna zenak, zergatik liburuetan gaitzesten dituen bere liburuak, eta baita Shakespeare, Goethe, Dante eta Baudelaire eta halakoen lanak ere. Zergatik, hori guztia hitzaurrean dago, nolabait laburbiltzarren esango genuke, Tolstoik halako batean dena zuenean, ospe literarioa, bizitzeko bezain beste diru eta gehiago, familia bat, seme-alabak, maitasuna, halako batean bizitzaren zentzuaz hasi zen galdezka, eta bizitzaren zentzu horrekin etzen zoriontsu sentitzen, heriotzaren beldur zen, eta halako batean, burgildu zen halako gogo eta sare batean bizitzari zentzu aurkitu nahian. Bizitzari zentzu aurkitzeko alegin horretan, labur esatearren, azkenean, pentsamendua alde bat erotzi, mundu arrazionala alde bat erotzi, eta fedean aurkitu uste zuen nolabait benetakotasuna. Baina, bere fedea berezia da, esan behar da ere, Rusiar Eliza Ortodoxotik ere eskumikatua izan zela, eta arazoak izan zituen ere, ez baitzen bere fedea oso erosoa eta ez baitzen oso ondo egokitzen ere orduko agintari, Elizako agintariekin. Hori da batetik hitzaurrea. Gero dago, esango nuke, enbor nagusia, dala zer da artea saiakeraren hautaketa bat. Hautaketa bat da, baina ez da nolabait, ohituta gauden antologia poetikoen moduan egindako pasartez edo zatiz egindako bat, baizik eta liburua bere osotasunean hartuta dago eta pixkana kimatu egin ditut errepikakorrak ziren gaiak edo behar bada ezain interesgarriak, eta azkenan hautaketa irakur daiteke liburu bat balitz, testu bakar bat. Alegia ez da zatika bildutako testu bat, baizik eta testu lineal bat. Daukana da nolabait, gauza batzuk kenduta dazka, labur bilduta dago, labur bilduta baino gehiago kondentsatuta esango nuken. Azkenan bere ideia garrantzitsuenak hemen bilduta daude. Eta hirugarren zatia izango litzateke solas bat. Solas bat hain zuzen ere, liburuari buruz, testuani buruz. Solas alde horretan parte hartu zuten Bernard Atxagak, Andoni Egainak eta Arkaitz Kano, neuk egin nuen moderatzaile lana, eta bidali nien testua irakurriz ezaten, eta gero solasaldian bai liburuaz eta baita liburuan iradokitzen diren kontu ez ere gogoeta bat egiteko. Azken batean, liburu hau argitaratu zela, 110 urte baino gehiago badira, baina hemen aipatzen diren kontu asko oraindik esango nuke indarrean daude. Adibidez, bere Tolstoiren tesi nagusia da artea sentimendu baten transmisioa dela. Orduan, berak aipatzen duenean artean gauzak izan daitezke larrigarriak, entretenigarriak, poetikoak esaten du hori dana, ez dela artea, hori dana artefaktoa dela. Ez bada sentimendu bat, benetan bizi den sentimendu bat transmititzen, gainerako guztia soberakina eta faltsua. Eta hordik ondorioztatzen du artea ezin dela esplikatu. Artea edo sentitzen da edo ez da sentitzen. Eta esplikatzen hasten bagara artea, bere ustez frakaso bada. Frakaso bada eta ez orduan arte faltsua da. Ez degulako sentitu. Eta orduan sentitu ezin deguna azalpenen bidez justifikatu behar badugu frakasatu egin dugu. Ideia nagusietatik azkenan ondorioztatzen du arte ona edo txarra bereizteko berak, kontzientzia religiosoa deitzen dio, religio kontzientzia, 19. mende bukaeran daude, gaur egun erlijio kontzientzia aipatuko bagen oso gauza antigualiko irudiko litzai duke, baina nik ulertzen dut erlijio kontzientzia horren atzean espiritualtasuna edo nolabait halako sakontasun bat dagoela. Orduan berak egiten duna da, ze arte dago ondo eta ze arte dago gaizki, gizarte batean moralaren aldetik, kontzientzia erlijiosoaren aldetik, ondo edo gaizki dagoena. Ondo dagoenarekin bat datorren artea, arte ona izango da. Eta arte onaren funtsezko ideia da senidetasuna. Tolstoik azken esaten du artea
munduan dauden beste baliabideak bezain garrantzitsu dela gizakiak lotzeko, gizakiak senidetzeko. Arteak ez bagaitu senidetzen, orduan frakasatu egin du ere. Alegia, arteak ez bagaitu gizatiarrago egiten eta ez bagaitu bestearen lekuan jartzen, artea horrek ez du balio, arte hori faltsua dela. Horregatik, neurri handi batean, batez ere bere, esango nuke, ezten zorrotzenak Baudelaire eta Rimbaud, Mallarmé eta simbolisten aurka jaurtitzen ditu. Zergatik, bazken batean apologiaren enigmaren eta misterioaren apologia egiten dutelako. Zenbat eta ilunago, zenbat eta ulergaitzago hobe. Eta Tolstoi nolait horren aurka altxatzen da. Esaten du, ez duela zentzurik, gero eta esklusiboa eta gero eta ilunagoa den arte bat egiteak inoren gana ez bada helduko. Eta baita ere aipatzen du, errenazimenduari ere begiratu bat ematen dio, baina batez ere indarra hor jartzen du. Esango genuke, alegia, artearen historia begiratzen badugu, artea sortu zen, sortu, esango genuke, margo rupestrekin eta har, baina, greziarretatik abiatuko bagina, artea lotuta dago sakratutasunarekin hasiera batean. Errenazimenduan, esango genuke ere, erligiosotasun bat badagoela. Alegia, gizakiaren 1500-2000 urtetan gutxi gora bera, artea beti egonda lotuta, gizartean sakonak edo benetan kezka eragiten zuten kontuekin lotuta egonda. Bizitza, heriotza, baitasuna. Gaur egun begiratuko bagenu, arteak zer eskaintzen duen, arteak sarri askotan ematen du ez duela horrelako zer eskaintzen. Baizik eta entretenimendua edo denbora pasa edo nolait jendeari, gehien bat, jendea entretenitzea da kontua. Alde horretatik, nik uste dut, bere gogoeta jarraituta, ondorioztatu litekela gaur egungo, ez dut esango den, artea edo sorkuntza, baina neurri batean, bai behintzat, urrundu eginda artearen premisak ziren haietatik. Urrundu eginda, sakratutasunatik, erligiotik, eta batez ere, bizitzaren muinetik urrundu dela. Eta jarri da, merke esaterren futbola eta sukaldaritzaren pare, neurri handi batean. Horrez esan nahi du, Messiren jokaldi baten aurrean, edo gaur egun ateratzen diren liburu edo disko askoren artean, funtsan ez dagoela diferentziarik. Alegia, biek funtzio berdina dute, jendea entretenitzea. Hartara, normala da jendeak Messiren aldeko autu egitea, Messi futbolista handia delako, eta gutxinez bere ofizioan oso ondo manejatzen duelako, oso ondo manejatzen ditu bere ezaugarriak. Horrekin zer esan nahi dut, azken batean artean urrundu egiten bada bere jatorretik, bere funtsatik, banalizatu egiten da, horreko egunean, hain zuzen ere, Sarrionen diari ere irakurri genion, alako goeta bat, zehazki euskal literaturari buruz ari zen, baina nik uste kontestualizatu daitekela ere kontestu zabalago batean, banalizatu egin dela. Banalizazioa hortik dator. Arteak galtzen du, bere benetako esentzia hartzen du, bere funtsa, begia, sakratutasuna, heriotza, bizitza, eta banalizatu egiten da. Banalizatu egiten da, puntu bateraino garrantzitsuena norbera da. Norbera ematen du, alegia, arte egiten duena norbait espeziala dela, eta orduan halako zerbait kontatzeko duela, eta preeminentzia dauka niak. Nia esaten dugu, eta nia azkenean oso termino nik uste leuna da, baino. Horren atzetik dagoena da bereko ikeria. Eta ia, krisiarekin lotuta, nik esango nuke, krisiaren arrazoietako bat ez da bakarrik politikoak ustela direla edo besteak ez dakiz zer, baizik eta, banalizazio fase batean gaude, dekadentzia fase batean, eta dekadentzia horretan bereko iki jokatzen ari gara orokorrean, eta galdu egin dituko nolabait, arteak ematen zizkigun baloreiek senidetzeko. Hori deko izango litzateke gutxi gara bera, neurri handi batean, Tolstoiren mezu. Eta gero ere apustu bat egiten du, garbi ulertu dadin. Alegia, artea izan behar da denok ulertzeko modukoa. Ez bada denok ulertzeko modukoa, erori gaitezke, alako soka labur batean, niri gustatzen zait eta nire lau lagunei, eta besteak hor konpon, edo nik bakarrik ulertzen dut eta hor konpon. Baina horre egingo genukena da urrundu, nolabait, kate horretatik eta azkenan artea gero eta esklusiboa bihurtzen bada, bere izatea galtzen du. Zein da helburua? Ni diferentea naizela demostratzea, ni espeziala naizela demostratzea, hori ez da artea. Tolstoiren ustez, eta nire ustez ere ez. Hori beste gauza bat, hori da adanismoa edo narzisismoa edo bereko ikeria nahi duzu, baina ez da artea.
Eta Tolstoik azken batean gai horietaz eta beste askotaz hitz egiten du, eta bueno, luzaro egon nintek hemen hizketan, baina uste gutxi gara bere ideia nagusiak laburbitu daudela, eta hitza arkaitzen pasako dio, batez ere solasaldian aipatu genituen gauzak eta auspotzeko, eta bueno, gero ni bezute zuek galderarik egin edo. Ni segurona ezin duen mingaineri etxi eta galderarik ere eta sartuko naiz, baina bueno, arkaitzen gongo diot hitza. Egunon denoi, aditzeko oso ondo azaldu du Tolstoiren liburuaren funtsa, ez? Egia da, liburu hau aldez aurretik eman zigunean irakurtzeko, eta gero proposatu zigunean halako mainguru bat egitea, ez? Mainguru, zentzu horretan berezia da liburua, ez? Mainguru pribatu bat izan zelako, gure arteko mainguru bat, eta gero hortik aldez aurretik gaiak jarrita transkripzio edo, mainguru horren transkripzio baten hautaketa bat egin da. Niri deigarria egiten zitzaidan azteko eta behin zer txia zen Tolstoiren gaur egungo ikuspuntutik, eta hori gustatzen zitzaidan, zer txia zen arteari buruz zuen definizioa, ez? Gaur egun artetzat jotzen den, ia ez errealitzateke arte izango, oso gauza gutxi izango lirateke arte Tolstoiren parametroen barruan, ez? Azteko eta behin, berak gaitzetsi egiten ditu, mailegua, imitazioa, harridura eta atsegingarritasuna horiedanak baztertu egiten ditu, entretenigarritasuna ere auzitan jartzen du, eta gaur egun periodiko guztietan kultura, ozioak eta beste nolabaiteko hitzekin disimulatu den garaian korrontearen erabat kontrako irizpide bat izateke, eta hori gustatzen zait, ez? Gustatzen zait, gogoratzen didalako artea beste zerbait dela edo izan daitekela. Berak adibidez, azkenean idazleari badagokio hitzen benetako zentzua berreskuratzea batzuetan, edo hitzak modu zehatz batean adieraztea, edo ahaztutako esanahia berreskuratzea. Deigarria da egitzitzaidan beste gauza bat, adibidez, sentimendu eta sentsazioen artean egiten duen bereizketa, ez? Sentimendua da artea adierazpide batek behar duena, baina sentimendua ez da zehazki guk sentimendutzat ulertzen duguna, ez? Berak sentsazioa bereizten du, eta hor musikaren adibidea erabiltzen du, nola musika nota bera errepikatuz behin eta berriro sentsazioak sortzen ditugun, ia fisiologikoki, fisikoki, ez? Baina horrek ez du esan nahi hori artea denik. Eta, horrek Wagnerrekin eta Wagnerrin desenteko egurra ematen dio, ez? Azkenean Wagnerri buruz esaten dituenak irakurrita, ni gauratzen ditzen Hollywoodekin. Esaten du Wagnerrek bere eskura, errege bat bezala bizi zen, bere eskura zeuzkan medio guztiak nahi zuena egiteko, eta egiten zuen maileguz eta imitazioz eta harridura eta txundidura sortuz halako efektismo edo efektu edo sentsazioen pilaketa bat. Baina hori dio Tolstoik ez da artea. Hori ere ez da garri baina interesgarria, ez? Hor, zerbait apuntatzeatik, oso berak adibide politia esaten du, entzutera joan zela Wagnerren opera bat, ez zuzen horregatik, ez? Bere garaian Wagner baino gauza behagorik etzelako, eta berak kontatzen du, ridikulizatio egiten du Wagner, esaten du nola handagoen errementari bat, eskuak garbi-garbi, txuri-txuri, oso politak, burni bat jotzen, inor sinesteko, alegi inork ezin zuela sinetxian errementari bat zegoenik, dana ume batek ere zuela sinetxiko, eta nola atera zen opera osorik ikusi gabe, eta orduan lagunek esatzen, baina ezin zehola atera, Wagner ulertu behar dezu, baireutzera joan behar dezu Wagner ikustera, eta berak esaten, orduan alegia Wagner zer da, leku batean jarri, 20.000 zorokin, alako efektuekin itxutu, eta hipnotizatu egiten garela. Eta berak berezi egiten du hori. Hor dagoen efektua ez da artea, dela hipnosi. Eta oso interesgarria horregatik, ez? Hollywooden aipatuzun ere azkenan hipnotizatuta geratzen gara, baino artea den edo ez den hori da zalantza. Baude pasarte batzuk gaur egun bere horretan eman daitezkenak, esaten duenean. Honela, errezeta prestatuak eta fabrikatuak erabiliz artelan faltsuak sortzen dira artearen alor guztietan, eta gure goi klaseko jendeak benetako artetzat onartzen ditu. Karo, kasu honetan ez bakarrik gure goi klaseko artetzat, ze hau bai demokratizatu dela, ez? Denok jotzen ditugu benetako artetzat. Eta gure Andonirekin eta Bernardorekin izan genuen eztabaidaren edo solasaldiaren parte edo abia puntutako bat hori zen. Esatea zenbateraino
gustatzea eta ohitzea gauza bera ote den. Edo zenbateraino ohitzen garelako uste dugun ulertu dugula zerbait, eta horrekin eroso sentitzen garen. Eta, bueno, horratzea azkenean gauza asko dauden, ustez, ez? Beste momentu batean esaten du, posible den bezala, jendea jaki ustelduetara, bozkara, tabakora edo opiora ohitzea, posible da baita ere, arte txarrera ohitzea. Eta hain zuzen ere, hori da gertatzen ari dena. Hori izaten dut duela 110 urte, eta, bueno, esan genezake guztiz ohitu garela. Bai, tabakora, opiora, jaki ustelduetara, bozkara eta arte txarrera ere, bai. Bueno, interesgarria simulakroari buruz hitz egiten du, ez? Ematen du simulakroa azkeneko urtetako kontu dela, ba ez, simulakroari buruzko kezka hori ere hor dago. Gero, gaurkotasun handikoa artean iluntasuna dogma bihurtu dela dio. Eta horrela kartzen kalteak zeintzu diren. Bueno, baita ere, aritzek apuntatu du, ez? Tortuek esaten du, artea ez dela denbora pasa, ez? Eta ez ditu gustoko bere garaiko gizartean nahiko maila hutsal eta simplean gai nagusitzat jotzen dituenak. Eta 3 aipatzen ditu, eta deigarria dira nire ustez duela 110 urte aipatuak izateko. Eta dira, sexu nahia, arrokeria eta bizitzaren gogaitasuna. Bueno, zer pentsa ematen duena ez. Hauek izan ziren pixkat, ariak eta hortik tiraka iritsi ginen, noraino gaur egungo publizitateari buruz hitz egiteraino, berdin da Sabadell bankuaren anuntzioari buruz, deno gogoan eukiko duzuena, eta beste hainbat kontu hori buruz, ez? Hori izan zen. Egia da, beste kontu askotan, urrun geratzen zitzaigula, edo zitzaidagan ibiltzate Tolstoi, ez? Batez ere, agian zenbait gauzen ertxitasun hortan, edo originaltasunaren aldarrian, edo nik bai uste dut, Foster Wallace-en hitzak aipatuz, gaur egun 21. mendean, artista bat izan daitekeela, zergatik ez gustu honeko kleptomano bat. Eta gero betikoa izango izateke gustuna jakina zer den definitzea. Besterik... Ni horrekin ez dugu nadoz. Nadoz. Eta bai, baina azkenan esaten ari gara kleptomano bat izan behar dula. Horrek esan nahi du, dena egin dagoela, dena esan dagoela, eta orduan nolabait, 21. mendeko izakiari geratzen zaiguna da handik eta hemendik lapurtzea, gustu honarekin, baina lapurtzea. Eta neurri batean, niretzat hori tristea edo, bueno, gogorra da. Gogorra edo agian ez, agian da hori, nolartzea, bueno, lapurtingo dugu, eta saietuko gera, azken batean, bueno, soka horri jarraipena ematen gure hitzekin, baina azkenean kezkak egia da, kezkak errepikatu egiten dira, arazoa dator, kezka horiek artetik desagertzen direnean. Eta azkenean, eri garenan izketan, ontaz eta hartaz, baina ez gara hitz egiten ari benetan min ematen digunaz, ez? Mina eragertu zen, elementu bezala, eta horretaz hitz egiten ez badegu, bueltak ari gara, baina ez gara muinera joaten ari. Bea jartzen du eredurik berarentzat arte den... Bai, literaturan batez ere asko gustatzen zitzaion Dickens, Victor Hugo, Dostoievskiren, batez ere Dostoievskiren Memorias de una casa muerta, eta jartzen ditu, bueno, George Eliot ere, Meretzigarren mendeko idazle britaniko bat, baina gutxi jartzen ditu, egia da gutxi jartzen ditula, eta musikan... Kulturan edo musikan... Bai, musikan Beethoven adibidez, erabat jipoitzen du, baina horren arrazoia badago, ez zuzen ere, oso musikazalea San Tolstoi eta bueno, bere idatzietarik eta badakigu Beethoven entzun da, halako babesgabetasun bat sentitu zuen, inbeste biluztu arazi zuen musikar, halako beldur bat hartu ziola Beethoveni eta geroztik batez ere 5. sinfoniatik aurrerako Beethoveni eta bereziki 9. idatzi zuenari egurra ematen diola, baina seguruena neurri batean beldur horrengatik, ez? Zuzen ere Beethovenen musikak beste musika baino gehiago sentiarazten ziotelako. Bueno, deigarria da bidez hori, ez? Baudelaire, labur esateagatik pasarte hau, ez? Baudelaire eta Berlineri buruz ari da. Esaten du, olerkari horiek bizi diren gizartearen artea ez da bizitzaren adierazpen serio eta garrantzitsua, denbora pasa baino. Eta denbora pasa oro aspergarri bihurtzen da azkenean behin eta berriz errepikatzearen poderioz. Denbora pasa aspergarria berriro jasangarria egiteko nolabait berritu beharra dago. Hau duela 110 urte idatzita dago, baina... Eta, klaro, esan duguna, ez dakit benetan Baudelaire eta Verlaine onak edo benetan kontonatzeko diren, edo sartu dizkiguten halako bezala, eta orduan
gu kanonikotza jotzen ditugu eta ez ditugu eztabaidatzen. Eta hain zuzen Tostiren liburuak duen gauzarik onetakoa da, nolabait, dantzan jartzen ditula kanon guztiak, ez? Esan bezala, bueno, ez, hemen esan digute Shakespeare zergatik da ona. Bai ona da Shakespeare ona zergatik. Ona delako, baina zergatik da ona. Hori da arazoa, Tolstoik esaten du, arrazionalki ezin da artea esplikatu. Beraz, oinarri bat behar du. Berak oinarri hori moralean bilatzen du, alegia, senidetasuna lortzen duen arte bat, ongi eta gaizkia bereizten dituena, baina benetan, gai gera esateko Shakespeare zergatik da nona. Ukitzen gaituelako, ukitzea ere, ari gara ja, terreno irrazional batean sartzen ari gara. Azken batean, Descartesek egin zuen bezala, nolabait saiatu zen pentsamenduari alako oinarri bat ematen, Tolstoi saiatzen duen arteari oinarri arrazional moduko bat ematen. Esateko pixkat hori, gustu ona, zertan den denok alako konsenso bat edukitzeko. Eta azken batean hori da, ez. Ez badak, benetan konturatzen zera, liburu irakurrita, azten bazera bueltaka konturatzen zera, autore asko eta autore kanoniko asko agian, berak esaten du, ez da ona direla, baizik eta ohitu egin gara irakurtzera, esan digute ona direla eta ona direlako irakurri egin ditugu, eta orduan ohitu egin gara, baina, bozkarekin eta zabezela, ohitu egin garenez, kutsatuta gaudeia, eta bueno, ariketa ona da liburu horretarako, alako banaketa, banantze bat egiteko, orain arte ona genuen horretatik, eta bueno, gauzak beste modura planteatzen. Kritika ere agurtzen du, profesionaltasuna agurtzen du, biltzen zaio profesionaltasuna artearen kaltetan etorri dela. Eta, bueno, horiek ere ez da bedarako dira, ez? Ikasle eskolak eta... Bertso eskolak, azkenean baita ere, bueno, gaur egun ez da bedagarria izango izateke Dickens edo Tolstoi edo Baudelaire zein den kontemporaneagoa edo nork gaur egungo espirituarekin bat egiten duen eta zergatik. Bueno, hori ere, gaur egungo ez, Baudelaire, Verlaine aparte utzita Baudelaire bada gaur egungo idazleen artean predikamentu handia izaten jarraitzen duen idazle bat adibidez. Baina Baudelaireak adibidez sonetoak eta ritmoak eta zeak ere oso ondo lantzen zituen, bertso libraren edo de kontua esatea edo norbera nolakoa den esatearen parean Verlainek esate zitenak oso ondo sartzen zituen poesiaren musika. Pero a la hora de definir algo como el arte, no hay un poco de trampa, quiero decir que siempre hay una mirada subjetiva, ¿no? El gusto de cada uno. Pero es ante lo que él lucha. Él dice que si al final terminamos considerando el arte como lo bello o lo que me gusta, realmente todo es válido. Pero te tienes que emocionar, y si algo grandioso no te emociona, como... Eso es. Él habla de la emoción, de que alguien siente algo, el artista es alguien que siente algo, lo siente de verdad, y lo que hace es tratar de transmitir eso que ha sentido. Y si nosotros al recibir eso sentimos lo mismo o sentimos algo parecido, entonces ha funcionado el arte. En torno a los críticos, por ejemplo, es lo que dice, como las explicaciones sobran, es decir, todo lo que los críticos dicen no vale para nada porque están explicando algo que solo es que eso hay que sentir. Entonces la explicación, no digo que no valga, pero en cierta manera ya se aleja de lo que es el sentir. Y su defensa es eso, hay que sentirlo, diferencia, pero es una línea muy tenue entre sentimiento y sensación. Sale a colación en la charla, pues el tema, hay un anuncio, me he conocido en coche, que va sacando la mano fuera del coche, etcétera, ¿no? Y hace poco vi yo un documental en el que estaban trabajando a nivel neurológico para influenciar en las sensaciones de la gente. O sea, estaban estudiando las sensaciones, hacían pruebas con la gente, les ponían cosas para ver, analizaban lo que era la parte de las sensaciones, queriendo influir, es decir, queriendo no mejorarnos, sino a nivel de publicidad saber cómo atacarnos, entre comillas, para ser más efectivos, claro. Porque todo funciona a nivel de sensaciones, podemos decir a nivel epidérmico y no a nivel de sensación. Pero son cosas en las que definirlo racionalmente es difícil, eso es. Entonces, la trampa, podríamos decir, es eso, él propone un método, pero es difícil también racionalmente delimitarlo, ¿no? O sea, simplemente yo creo que pone sobre la mesa unas premisas que a mí me parecen muy válidas y acertadas, y bueno, a partir de esas premisas pues quizá podríamos coincidir en lo que es el buen gusto o lo que es el arte. Testu euskeratzea erabakitzen du lanitz? Bai, egia esan, ez lehen ez dut aipatu, baino
uste hori, Ramoni eta Metoka argitaletxeari eskerrak berez nizkioke, gaur egun olako harrikada baten aldeko apustua egiteagatik. Hizketa nahi aritu ginen batean sortu zen, nik interes berezia nuen liburu honetan urte batzuk atzera, eta bueno, Ramonek ere interesa agertu zuen, eta azkenan erabaki genuen liburua bere horretan itzultzea agian etzala nahiko gaur egun, eta orduan zerbait gehiago egin behar genulo. Eta zerbait gehiago izan zen horien zuzen, ez? Hautaketa batera ekarri, liburuaren muinatera, eta gero solasaldia, ez? Halako gaurkotasuna emate aldera, eta, bueno, azkenan horrela geratu da liburua, bai. Eta solaskideak bat zatozte zerbaitetan, edo... Nik uste gauza askotan gatozela bat, ez? Batez ere kezka horretan, publikoaren nola askotan behar bada ulergarritasunaren eta jende guztia kontentatu nahiaren arabera egin den arte, komatxo artean mota bat gailendu eta, bueno, batzutan nola esfortzua bera ere dagoen gaitzetxia gaur egun, ez? Gaur egun denak izan behar du axalekoa, erraza, jendearekikoa, masifikatua, bueno, gauza horietan oso bat gentozen denok. ¿Qué es arte, Arkaitz? ¿Qué es arte? Tú me lo preguntas. Es más fácil decir lo que no es arte, ¿no? Yo no me atrevo a dar una definición categórica. Yo sí que creo, tengo la sensación de que comparto, antes lo he dicho, ¿no? Con David Foster Wallace la impresión de que hoy en día un artista sí es en cierta medida y en contra de lo que predica Tolstoy, o puede serlo un artista, un cleptómano con buen gusto. Es decir, cuando uno predica la originalidad o la pureza de un sentimiento que no se ha dado antes, que no se ha transmitido antes jamás de esa manera, bueno, me parece una aspiración fuera de mis posibilidades, ¿no? No sé si la figura del artista es o se ha convertido en más humilde o en más transmisora de lo que había antes. Yo sí siento que la labor del escritor hoy en día es dar a conocer paradigmas de historias que se están repitiendo, adaptándolas a los tiempos, ¿no? En ese sentido, el modo en el que Tolstoy despacha la copia, el poder tomar historias de otros y adaptarlas, hombre, me parece una exigencia quizá demasiado estricta para los tiempos en que vivimos. Aunque me gusta que nos lo pida a su vez, ¿no? O sea, me gusta ese nivel de exigencia, o moral.